Kaixo, ni David Pena naiz, galiziarra naiz, orain dela 8 urte ona iritsi nintzen, Lasarte horiara, baina A Coruñan jaio nintzen. Gaur egun nire egunerokotasunean ia dena euskaraz egiten dut, saiatzen dut egiten. Nire lehenengo hitza da beti euskaraz, bai Zabaletako kuadriarekin, baita ikastolan ere, lantokian, esango nuke ia dena euskaraz egiten dudala bai. Nik orain nire alaba ikustea, berarekin hitz egitea eta ikustea zein ondo hitz egiten duen, niri posa ematen dit hori ikusteak. Karo, gaur egun oso zaila da, YouTube, telebista, bombardeo mediatikoa gazteleraz ikusten dugu, hizkuntza hegemonikoa da, eta orduan beti esaten diot garrantzitsua dela gure hizkuntza mantentzea, hitz egitea, eta hori altxor bat dela, saiatzen naiz hori barneratzen, eta alde horretatik lan txukun egiten ari garela etxean berari transmititzeko horrelako balorea.